Bai, aurtengo maiatzaren lehena oso testuinguru zehatzean ematen da, guretzako emergentzia sozialeko egoera batean ematen da. Ikusten duguna da lan mundua guztiz desarautzen ari diela, gure gazteei etorkizuna lapurtzen dietela, osea etorkizunik gabe utzi nahi dituztela. Esan behar da, egoera soziala oso larria dela, osea pobrezia gero eta handigoa, etxekaleratzeak. Ikusten dugu gaur egun martxan jarri diren politikekin ez dagoela inolako atera biderik, eta hortaz mobilizatzeko beharra berretsi nahi dugu. Guk eskualde honetan goizeko 11etan kotxe karabana ditu dugu Moskutik, eguerdiko 12etan Horretan Alamedatik, Zumarditik manifestazioa abiatuko da, eta dia egin nahi diet eskualdeko langile, herritar eta langabetu guztiei gure mobilizazioan parte hartzera. Iruditzen zaigulako borrokatzea dela egoera irautzeko era bakarra. Eta gaina ikusten dugu aukera objektiboa daudela benetan aldaketa soziala eta aldaketa politikoa gauzatzeko. Baina hortarako beharrezkoa da guztien konpromisoa eta guztien lana.